2019, la media era de 12 preguntas diarias. Esto no hubiera sido posible sin el esfuerzo de todos los bibliotecarios. Horrengo pauso izan zen, kontuatu ginen, herritarren portzentaia handi bat eduki digitalera arrazoi ezberdinagatik ez zeukatela sarbiderik. Orduan horrengana nola heldu pentsatzen hasi ginen. Eta hor, berriro ere hartu genuen, mahai gaineratu zen urtetan buruan izan dugun etxez etxeko zerbitzuaren aukera. Etxe horietara joaten ginenean egiten zuten harrera, ezta? Batean, liburuak, papera, etorri da geratzeko, ohiko zerbitzu bat bortatuko gara eta bat norbaitek, herritarren batek ezin badu etorri, gu joango gara. Etxeetara.